1936ko uztailaren 17 eta 18 artean, Espainiako armadaren zati batek bigarren errepublikaren aurkako estatu kolpea egin zuen. Ofizial monarkikoek eta erreakzionarioek bultzatutako estatu kolpeak utxe egin zuen, baina gerra zibila deitu zitzaion gatazka armatua eragin zuen. Egun hartan bertan, uztailaren 17an, Diario Basko egunkariak Gipuzkoako kolpisten arteko transmisio katearen lana egin zuen ezkutuko titular honen bidez. Mañana hará buen tiempo. Dena den, estatuko zati gehienetan bezalaxe konspirazioak utxe egin zuen. Hala, euskal gizarteari ondorio lazgarriak ekarri zizkion gerra garaia hasi zen. Abuztuaren hasieran bi fronte ezarri ziren, bat Oiartzun inguruan, bestea Beasainen. Kaiuela teniente koronelak zuzentzen zuen Arapiles batailoiak Oria ibaian aurrera jarraitu zuen, bertan zituen oztopo guztiak gaindituta, eta Tolosara Abuztuaren 11an iritsi zen. Euskal nazionalismoak zalantza handiak zituen gerratean sartzeko garaian. ANV izan zen hasieratik bere laguntza eskaini zuen bakarra, eta borrokatzen hasi ziren Oarsoaldeako herri frontearekin batera. 1936ko abuztuaren 5etik aurrera, herrialdeko erakunde nazionalista ugarietako arduradunak Loiolako santutegian bildu eta Azpeitiko defentsa batzordea edo komandantzia eratu zuten. Bertako goi karguak honako hauek bete zituzten. Telesforo Monzón, José María Lasarte, Salvador Aramburu, Miguel José Garmendia, Mikel Alberdi, Lino de Lazkano eta Tomas Michelena. Presidente lanak Manuel de Irujok bete zituen. Abia puntua no es nuestra causa izan arren, euskal nazionalismoaren sektore guztiek bat egin zuten. La democracia y la república contra la dictadura y el fascismo. Hala, euskal gizartearen sektore zabal bat mobilizatzea lortu zuten. Azpeitiko komandantziaren gerra batzordeak 1280 lagun izan zituen nominan. Horri esker, defentsa batzordeak ordura arte kolpistek izandako aurrerapen geldiezinari eusteko helburua bete ahal izan zuten. Gertakariaren zati garrantzitsuena honako hau izan zen. Euskal nazionalismoak altxatutako tropen aurkako erresistentzia armatuan zuzenean eta argi parte hartu zuen behin betikoz. Kandido Saseta Etxeberria Hondarribitarra milizien nagusia izan zen. Bere lana latza izan beharko zen, Azpeitiko komandantzia militarreko parte izango ziren gazteak ez zutelako zerbitzu militarra egin eta ez zuten gerraren inguruan inongo ezagupenik. Gu bizitza zibilerako ezitua geunden. Ez genuen bizitza militarrerako inongo prestakuntzarik. Gerratik oso urrun bizi ginen, eta ez genuen armarik, ez muniziorik. Gure gogoa jartzen genituen bakarrik, eta Sasetak ematen gintuen berme militarra. Azpeitiko komandantzia militarrak Gipuzkoako sektore zentrala babestu zuen. Ekialdetik hasi eta Oria ibaiko ezkerreko bazter arte, eta mendebaldetik Deba herriraino. Hala eta guztiz ere, Abuztu osoan eta irailaren lehen erdira arte, Loiolako kuartelean zeuden miliziek lortu zuten helburua, defentsalana eginez. Gerra jarduera haietan, funtsezkoa izan zen mendigoizaleek inguruak oso ondo ezagutzen zituztela. Agintari gorenetako bat, Mikel Alberdi, Beizamanekindako sarraldi haietako batean galdu zuten, Abuztuaren 15an. Ekialdeko inguruan, Belkoain mendian borroka gogorrak izan ziren eta gudariek eutxi egin zuten. Arik eta Ilaren 28an erretiratu eta Andatza, Andazarrate eta Zarateko Benta aldera jo behar izan zuten arte. Zarateko Bentan finkatu zuen Azpeitiko komandantziak inguruko aginte kuartela, eta erreketeen tropen hainbat eraso eragotzi zituzten Abuztuaren 29tik irailaren 18ra arteko tartean. Saseta defentsa sistema, Aduna, Zizurkil eta Asteasu udale herrietako mendietan eraikitako lubaki sistema eragingarria izan zen. Horri esker, tropa frankistek Gipuzkoan, kostalderantz iparraldeko norantzkoan, aurrera egitea geldiarazi zuten. Abuztuaren 16 eta irailaren 19 artean, udalerri hoietako inguruko mendietan Azpeitiko komandantziako gizonek Kandido Sasetak zuzenduta, tropa kolpistei aurre egin zien. Eta askok bizitza galdu zuten. Mikel Alberdi izan zen Azpeitiko komandantziako lehen hildakoa bertan. Beste bi hildako eta hainbat zauritu gertatu zirelarik ANV-ko Jose Arana Irastorza eta EAJ-ko Jose Joaquin Egaña Uria. Ilaren 19an altxatutakoek Santa Marina ermita eta Irumuño mendiaren hegaleko hainbat posizio hartu zituzte. Guri aldetik, hildakoen eta zaurituen artean 10 eta 9 baja izan dira. Operazioari esker, Andazarrateko eremu konkistatu eta horren besteaz, Sasetak ezarritako defentsa sistemako mendebaldeko mutur oso hartu zuten. Goizaldean, Kandido Sasetak bere tropak Zaratea itzeko posizioetatik erretiratu zituen.
Horren ondorioz, igandean, 36ko irailaren 20an, kaiolak erasotako posizioak erabat okupatu zituzten. Hala amaitu zen, matxinatuen aurrerapena geldiarazi zuten Euskal Erresistentziaren historia. Borrokalarien eta armamentuaren kopuruari dagokionez, matxinatuena ugariagoa izan arren.